Nik eta eskerra gertutatu zaten guztioi, plazer bat hemen emaien hautea, eta gaur, munduari pira ontzia liburuak besteko helburuarekin ditut dituzten. Elkarno Fundazioa bere sorreratik argi utzitzen bere nahia, bere pretensioa, ikasi nahia. Oin dela 5 urte emantzan egiten dira hartatik, ikasteko aukera baliatu nahi genuen, ordea, atzapiratzea ez da nerraz izanen, gure begirada nolaiteko kutsadura izaten dolako, ez? Norberaren mundu ikuskera eta mundu bizioaren aberako kutsadura. Horretik esaten dugu iragana, historia eta relatuak goza ezberdina dira. Eta hien arteko distantzia, askotan gure nahiak, gure ambizioak, gure interesak izaten dira tarteko, eta hauek normalean iranaekin baino lotura gehiago batetea etorkizunarekin. Etorkizunarekin, gizarte proiektzio baten ikuspegi horrekin, ez? Horretik ekitaldi baten inguruan errelatu ezberdinak egon daitezke eta danak zentzu izan, norberaren arabera. Mundu bira, mirabei aurkezteko, azaltzeko asmoarekin indako liburua da, gogoetaz jositako liburua. Eta nire ustez, irakurlearen burua dantzan jarriko duena, bai testuaren gatik, baita dituen ilustrazioaren gatik. Liburu hau, Amona eta Bion arteko planteamendu bat elkarrizketa batean plantutu dago, eta haien arteko kezkak, zalantzak eta dilemak dira oinarria. Askotan, ume baten inozentzia hortatik abiatuta ez, egiten dien planteamenduak, eta askotan nagusiei gertatzen oizaguna ez, halako erantzuntzeatzi gabeko egoerari aurre egiteko alenetan egiten dien gogoetak dira oinarria. Orduan, ni uste historiak interpretatzen gaituela eta liburu honek ere. Ni uste euskaraz pentsatutako eta idatzetako liburua behar diola, Elkarno Fundazioaren erronka nagusientako beti izan dua edukia nola gizarteratu eta zentzu horretan liburu honek oso orkankorra izango dela esan nuke. Gainera, Aresek egindako ilustrazioak, intentzio jakina bakaten ilustrazioa dira, eta ni uste ilustrazio bakoitzak gogoeta dekartzegoela, ez? Ni uste lanzorragarria, pozioetako moduko liburua, eta baita ere bidatek eskartu nahiko nuke Etxepare institutuak egindako laguntzagatik. Izan ere, gero erik aipatuko dugu, pero baita ere ni eskertu nahian, elkarmen txiki hau ez, hizkuntza ezberdinetara itzulikoa. Decía en euskera que un placer estar en esta mesa. La Fundación Elcano desde un principio dijo, cuando se creó, que queríamos aprender del pasado. Es difícil a veces mantenerse neutro, y mirar al pasado suele ser complicado, porque nuestra mirada siempre es interesada de alguna manera. Miramos de forma tal que el pasado, el mundo siempre nos da la razón, ¿no? Entonces ahí pues intervienen los dilemas, las contradicciones y demás. Yo creo que la contradicción es la mejor materia prima para aprender. Si no hay contradicción, difícilmente vamos a aprender. Entonces, en ese sentido, este libro creo que es un tesoro. Es un tesoro en un sentido planteado desde la conversación de una abuela con su nieta, y la nieta, desde esa inocencia, pues lanza sus preguntas, sus dilemas, sus cosas, y ahí se va desenvolviendo un poco toda la trama de Mundu Bira. Así que ni vestiga, eskertu nahi zuen berriro, eta guain egiri gintza pasak. Egun guztioi eta eskerrik asko, gaur amiera argitaratzen izenean ona hurbiltza batek. Esan bezala, liburuak munduari bira eman zen izena eta bi edizio mota izango ditu, bata Kartuizko Azararekin, literaturaz gain liburua objektu gisa maite duten, eta bestea azalbidenekoa, merkeagoa eskoletarako, gazteentzako, eta hain zuzen ere liburu batez ere beraientzako dago pentsatua. Aipatu duen bezala, liburua nazioarteko elkarlan baten emaitza da, marrazkiak mundu mailan ilustrazio eta karikaturari gisa erreferentzia den Aresek, Aristiez, Hernandezek eginako dira. Liburuaren proiekzioaren nazioartekoa izango da, Galiziako Kalandraka eta Euskal Herriko Pamiela argitaretzen elkarlanari esker. Katalanera, galegora eta gaztelaniara itzuliko da, eta penintsula naiz Hego Amerikan banatuko da urte honen amaieran. Hori dela eta eskerrak eman beharrean gaude bai Etxepare institutuari, bai itzulpenetarako eskaini den laguntza dela eta baita Elkarno Fundazioari ere liburuari emandako babesagatik. Liburu honetan munduari lehen bira eman zion itsasontziaren historia kontatzen da.
dakizuenez, Euskal Herria luzaroan itsasori begira bizi izan den herria izan da. Eta Elkanok bezala, milaka euskaldunek mendeetan zehar itsasoa izan dute aurkide. Denek ez zituzten, ordea, Elkanok eta 1919an Sevillatik abiatu ziren 5 itsasontzietako eskifaietako kideek bezalako abenturak bizi izan. Naiz eta, hor dago liburuan, Gazubide eta Barakaldarraren testigantza ere munduari bira eman, etxera itzik eta esan zuen bidai osoan etzela itsasontzitik atera eta ez zuela deus ere ikusi. Munduari bira eman zion ontzia ez da herri baten historia, ez da bertan erabiltzen diren hitzak errepikatuz krimeneko ondaira bat, bidai harrigarri baten kontakizuna da, harrigarri izateagatik ez dagoena krimenetik salbu. Liburu honek gainera munduari lehen bira eman ziotenen historia baina askoz bideago jasotzen du. Traizioa, bizi egoteko grinak, kolonialismoa, gitasuna, gerra, emakumearen zapalkuntza. Iragana eta orain alotzen dira etengabe era naturalean kontakizunak ala eskatzen duelako. Horregatik irakurketaren balioa ez da soilik itsasoari begira izan den herri honen kapitulu harrigarria kontatzen duela, baizik eta gonbita zabaltzen diguela gaur egungo munduan garrantzia duten milagai buruz gogoeta egiteko. Elkanoren erantzuten marinelen bitak egiteko bideak gerora badakigu zer ekarri duen. Indarkeria, sufrimendua, herri eta kulturen desagerpena, hau ez da ordea liburu honetan proposatzen dena. Munduari bira eman zion ontziak, norabide aldaketa bat proposatzen du, askatasunean eta elkartasunean oinarritutako kontrabida bat. Bada garaia kontrabida. Eta decirlo en castellano en 2 palabras, he contado que el libro va a salir en 2 ediciones, tapa dura y tapa blanda, y nada, que en este cuento se recoge, se cuenta de manera excelente el viaje de la primera vuelta al mundo, pero que también se abre la vía para pensar de muchos otros temas también. Y bueno, sí, orain asko sobre todo azalduko duzue ikaria. Libura da saiakera bat, historia zati bat kontatzeko, baina pixka bat personaje honek imposible egiten du ezer kontatzea, ezta? Hainbeste aldiz aipatzen da eta halako aurreiritziak daude personajearekin oso zaila dela personajearen historia egitea, ezta? Historiarekin gertatzen da hori aurreiritziz eta epai moralez betetako espazio bat dela, ez? Oso zaila da historia egitea hori aurreiritzirik gabe eta epai moralik gabe. Eta orduan, hemen saiakera bat egiten da oso zeharka, ez da historia zuzenki kontatzen, ezintasun horrengatik. Orduan zeharka, amama baten eta ume txiki baten arteko dialogoa da jasotzen dana, ezta? Eta dialogo horretan zehar, azaltzen diren kontakizun hori, kontraste hori, ezta? Dialogo hori bainaz beteta dago, ezta? Baina badakizue 19. mendeko predikadorek esaten zuten hitz madarikatua zela, ezta? Baina madarikatua aipatzen zuten beti ze normalean historia kontakizun bat dagoenean edo dogma bat dagoenean, baina da injerentzia arraro bat eta ezin da bainari. Ikusiko duzue liburu honetan baina pilo bat dagoela, ezta? Edozein afirmazio eskatzen du kuestionamentu bat, ez? Adibidez, kuestionamentu nagusia da bidaia horri buruz da beti presentatzen dela heroiko eta triunfo bat bezala ez munduari buelta eman zion markoaren historiori eta bakarrik matematika kontu bat egiten baduzu, bidaia horretan parte hartu zuen ia 400 pertsonak, ezta? Eta itzuli ziren bizirik barkuan 21 bat, eta gero beste banaka batzuk, ezta? Orduan, bidaia arrakastatxu bat baino gehiago izan zen
hori, naufragio bat, ez? Da pixka bat ideia hori hor dago, ez da? Baina, bueno, nire ustez, historia interesgarria da, eztabaidatzeko gure bizimodua, ez da? Historiaz eztabaidatzen dugunean, gaur eguneko gure bizimodua eta gure arteko erlazioak dira gaia, ez da? Horri buruz hitz egiten dugu benetan, ez da? Eta liburu honetan pixka bat hori esplizito egiten da, ez da? Ze aipatzen denean herri baten ez dakite bueltan barkoa itzutzen da patera batekin batera, ez da? 500 urtetan sortu indartu diren harremanak hor daude, botere harremanak nagusi ziren duela 500 urte eta gaur egun ere bai, ez da? Ni ustez liburuaz historiaren referentziarekin zabaltzen du aukera gaur eguneko indar harremani buruz hitz egiteko eta gure bizimoduari buruz eta hori, ez da? Eta gure zentrismoari buruz, ez? Duela 500 urteko jendean pentsatzen zuen bera zela munduaren zentroa. Carlos lehenengoak pentsatzen zuen bera zela munduaren zentroa eta eskubidea zeukala gainetik begiratzeko gainerakoari, ez da? Gaur egun ere Europak jarrera bera dauka mundu guztiarekin, ez da? Gauza horiek guztionatzen dira liburuan, batez ere, ez da? Egi zertaz itzen, zure galdera bat egin edo zerbait konkretori buruz, itzei godu. Nik bultzatu ninduen liburua idazteko bere izan zen. Ze bera ari zen, bera kuanoa da, banako marrazkilaria da, Aristides Hernández. Ari zen irudi antikolonialak egiteko proiektu bat zeukan, ez da? Nik pasatu nizkion bideia horretako kronikak etola, esan zidan oso interesgarria zirela eta berak zekien historiaren gertagoien konzeptu baldatu ziotela, da kroniken lehenengo originalak kontatzen zutena ez zala normalean telebistetan, pelikuletan, marrazki bizuetan azaltzen zenarekin bezuela zerikusirik eta bion artean hasi ginen detaile horiek aztertzen eta berak batez ere bultzatu ninduen idaztera. Da hori elkarrekin egin ditugu nire ustez irudiak eta gero testoa ere joan da desarrollatzen batera, ez da? Eta Arezek zeukan ikuspegia oso antikoloniala zan, ez? Hori izan bere ideia. Da hori izlatu da egitu dela uste dut irudietan. Irudietan ikusi zuen momentu batean iristen direla Lapurren islara, ez da? Lapurren Pazifikoa zeharkatu eta Lapurren islara iristen denean espedizioa ikusiko duzue agertzen dela nao bat, nao batzuk agertzen dira eta alboan hegazki portaavion amerikano bat, ez da? Eta hori, historiaren hori, paradoja temporal horiek azalduko dira irudietan testuan bezala, ez da? Hori, zanen esuet Arezek lan horiek dira. Azken 3 liburuetan. Banako laguna zan da, eskatzen izan irudiak.
Ez bat ere, normalen eginda zituen marrazketatik aukeratzen dituen nik batzuk eta ja. Baina hau elkarrekin egindako liburua da.